Lendakariz mortos 2004an sortu zen, eta ordutik Euskal Herriko punkaren ordezkari nagusienetakoa izatea lortu du. Urrian, Gasteizko Jimilla aretoan grabaturiko Directo a los Huevos zuzeneko diskoa eta DVD-a kaleratu berri dute Naparrek. Ba, bueno, izan zen, bateko zehozer, ez? Gogoak genituen hor zuzeneko egiteko, eta hori, diskografikari propasatu genion, baietz esan zigun, eta bilabete barru ja diska grabatu duta genuen. Bai, bueno, beti ibili gara horrela, ez? Ba, diska bat egin nahi dutugunean, pues, pasatzen dira igual hiru hilabete, hori abesti guztia konposatu, eta grabaketa egin, eta bueno, azkenean bakarri pasatu dira, hori, hiru lau hilabete, beti horrela egin dugu, nahiko estresantea da, baina bueno. Euren abestien hitzak ironia eta umorez beterik daude, eta ez dute inor sorgorruzten. Hiru disko kaleratu eta gero, Directo a los Huevos zuzeneko lana aurkeztu berri dute. Baita, bueno, azkenean zuzeneko diska baten izenburua nahita nahi ez izan behar du hor zuzenean edo en directo dolako hitza, eta gero abesti batean badaukagu Directo a los Huevos esaldia, eta bueno, aukeratu genuen. Han gertatu zena, grabatu genuena da diskan agertzen dena, oso retoke gutxi egin ditugu, bakarrik ba oso akatz handiak, oso akatz handi batzuk bai zuzendu ditugu, baino ere utzi ditugu nahiko. Eta bueno, hori, hartu genuen Jimilla aretoa biegunetarako, ostiralean alako entzaio general bat egin genuen. Ideia zen, bi egunetatik, algenuen guztia, bo, egun batetik edo bestetik hartzea, ez? Bai soinua, bai irudiak. Ostiralean, kamara kaseroekin egin genuen, eta larun batean ja, kamara profesionalekin. Dena den, azkenean, diskan agertzen dena, iaia gehiena da, larun batean aterazen azeren. Ostiralean, bueno, nahiko desastre izan zen, gure partez, urduritasuna zela eta bueno, desastre hutsa izan zen, egia esateko, baino zorionez bi egun genituen eta larun batean dena primeran atera zen. Baina, bueno, beti urduri jartzen zara, ez dakit, ez dakit zergatik, baina hola da. Gainera, urduritasun hori galtzen baduzu, igual, esan nahi du horrek ja utzi behar duzula, ez dakit zer. Baina, bueno. Kantu labur eta harinak dira Lendakariz muertos taldekideenak. 29 kantu bildu dituzte zuzenekoan, aspaldiko batzuk berreskuratuz, Gafas de Pasta esaterako. Bai, bueno, egun horretan jo genituen 40 abesti. Bakarrik bat utzi dugu kanpo, ezin izan genuelako salbatu, toma hori, baina... Eta gero abestia aukeratzeko, egia esan, kontzertu horietan egin genuena izan da azken urtean jotzen dugun repertorio berdina. Hiru abesti atera genituen, jotzen ez genituenak, eta direla Gafas de Pasta, Lendakariz muertos maketakoa eta Dame Punk, kontzertua azten dugun abestia. Eta beste guztia da, hori, azkeneko urtean jotzen genuena. Rogei edo irurogeita marra abesti ditugu, eta jotzen ditugu erdia baino gehiago. Beraz, bueno, jendeak eskatzen dituenak edo guri gustatzen zaizkigunak. Zeneko soinuaren grabaketa izan da Aitor Ariño, hori Lorentxo Rekordzkoa uste dut, bai uste dut
zutagarrekin da bilena. Gero, bueno, gure zuzeneko teknikariak egin zuen kanpoko soinua, eta gero betiko estudioan nasketak egin ditugu, K estudiotan Iruñekoak, eta ekoizpena Marino Goñik egin du, eta baita Alberto Porres teknikaria. Venga, pa esos ikastoleros. Tú no. El problema vasco, el problema vasco. Aquí no se puede hacer problema vasco. El problema vasco, el problema vasco. Aquí no se puede hacer problema vasco. No. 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 Aquí no. Ba, bueno, momentuz gure plana da zuzenean jarraitzea jotzen. Eta, bueno, egia esan, bai, jende asko esan digu, ba, jo, ez dara mazuein beste denbora, baino, bueno, bost urteetan maketa bat eta hiru diskatera ditugu, eta uste dugu, ba, nahiko ibilbidea izan dugula. Motza, baino, nahiko intenso ez, izan. Jarraitzaile ugari ditu, gainera gertatu dena izan da, ba, generazio pasatu dela, ez? Ez dira 80. hamarkadan entzuten zutenak bakarrik, bueno, gainera ja nahiko zarrak dira edo gara, baizik eta ba, gaztetxoek ere entzuten dute musika punk oraindikan. Normalean hor, ba, lehenengo hilaretan dabiltzanak dira gaztetxoak, baina segun ze lekutan ere ikusten dituzu helduagoak edo gure adinakoak. Zortzian jotzen dugu hemen, kafean txokian, gero urrengo egunean bagoaz Pontevedrara, eta urrengo astean Katalunia aldera, Girona eta ospitaletera, eta handik aurrera baduzkagu kontzertu gehiago, baina bueno, batzuk oraindik ezin ditugu esan. Hey! Dagoena da, lehendakari zen zuzeneko bat den bezala, ez dakit nola saldu. Hor ikusten eta entzuten dena da izan zena egun horretan eta normalean izaten dena gure kontzertu batean.